Això. Gaur ikusten zutenez, Nelson Mandelakin etorri naiz bozka ematera. Askotan aipatu izan dut niretzat historia liburuak idaztea plazerra dela. Eta uste dut gaur badela egun bat ez historia erakurtzeko baizik eta historia egiteko. Eta zentzu horretan uste dut gaur Euskal Herriak historia egiteko aukera bat duela. Eta uste dut aprobetsatuko duela. Eta ni gonbidatu nahi dut jendea gaur historia egitera, ez historia erakurtzera, historia egitera. Gaur berriz ere Euskal Herriak frogatuko du antifasista dela. Gaur berriz ere Euskal Herriak frogatuko du badagoela indar emergente bat herri honetan ezker independentista dena. Eta gaur historia egingo dugu berriz ere agerian geldituko delako eskubide neofrankistak ez duela inongo ordezkaritza politiko zabalik gure herrian eta aldiz abertzaleak, independentistak, euskaltzaleak, feministak, ezkerreko jendeak sekulako emaitzak egingo ditugula gaur Euskal Herrian. Gaur Euskal Herriak beste irrifarre bat egingo du, gaur Euskal Herriak beste gau magiko bat osatuko du, gaur Euskal Herriak historia egiteko aukera du eta historia egingo du.